Eta jolasaren txanda heldu da, beraz, Kimetz etorriko da, eta gu bagoaz prestatzera. Eta gu prestatzera. Kaixo, nire kalasker maiteak! Zer modu zaudete? Oso ondo. Onda posten naiz, bani ere oso pozik. Ane eta Uxue ditugu, gorputza oso ondo mugitzen dakiten bidantzari. Beraz, koktel batean osagai hauek guztiak nahastu, eta zuen gorputz mugimendua eta abilezia erabiliz, nik proposatzen dizuedan figura egitea lortu beharko duzue. Errezak. Beraz, zuek pres balin bazaudete, eta etxean ere pres balin badaude, bazten jolasarekin. Bagoaz lehenengo figurarekin. Begira. Hola! Bueno, norra hasiko da lurrean. Nik ez dakiz zeba, bai, ez? Nik uste dut zuaziko estarela lurrean. Ba, venga, sinek horrela! A ber, nik uste dut lehenengo, belaunean apoiatu behar duzuela. Dantzariak zarete biak, ez dagoaz aitzakiarik, venga. Apoiatu? Oi, bueno, nahiko... Eta bere Alatu zekizte? Venga, bai. Venga, Uxue lurrera eta nepe gora. Bueno, lortuko duzue, zen nahi izatea, ahal izatea da, moitiak. Horrela. Zen ari nahi. Hori da, eta orain, hankaltza, eta... Hortxe zaudete! Oso ondo! Bueno, eta bagoaz bigarren figurarekin. A ver. Ikusi ondo, A ver. Besoak eta hankakaltxa eta gainean eseritzea da, nahiko errez daukazu, Eserien bai. Egia da, listoia nahiko altu dutela, aurrekoan. Bueno. Jesarri hemen, eta nik hankak amengo Horrela, izugarrizko kuadrizepsak egingo dituzu, maitia. Baina bado, aurrera eta ez duzu lortu aldatu rola. Aritzera eta gora. Baina, nik dekot, esto zero, esan da. Hankak hemen. Atzeu. Bai, baina menina rain, Bai, zukentzeu. Bueno, ari zarete pixkanaka, ari dira. Eta pixka gehiago, aritz. Luzatu hanka gehiago, luzatu pixka gehiago. Eta, bueno, venga, ontzat emango dugu kontuz. Bueno, laukote, binakakoak gainditu dituzue, baina orain laukotea zatozte. Hementxe daukazue figura. Bat da, Bizikleta bat, motorra ez dakiz iruditzen zaizuen. Han elurrela, doa, oso ondo. Eta zu... Orain falta zaigu motorraren gainean arituko dena, aritzala ane. Bale, ninaz nahiko peso pluma. Bueno, nahiko ondo ari zarete, eta orain falta zaigu postura zailena esango nukean, Bueno, hau ez dakit bakizuen, baina Rosaliak egiten zuen bere kontzertuan. Emaio zuen mugimendu pixka bat. Benetako motorra izango balitzizela. Eta zaratak. Aizue, oso ondo, txalo zaparra da zuen txat, oso ondo egin duzu, Astean gehiago izango dugu. Agur! Agur!